Eguraldi txarrari aurre eginez abiatu da Marea Urdina Loiolatik Azpeitiara. Autismoaren nazioarteko eguna aprobetxatuz eta autismoa bistaratzeko helburuarekin, urdinduz martxa egin dute aste osoko egitarau oparoari amaiera emanez. Gautenak eta Marea Urdinak elkarlanean antolatuta parte hartze handia izan du eta antolatzaileak pozik agertu dira. Balorazio oso ona, sekulako balorazioa, eta ez soilik gaurko egunekoa, baizik eta aurretik egindako ekintza guztiena, aurtengo urdinduz ekimena, ekintza desberdin ugariz betea egon da, eta balorazioa Azpeiti eta Azkoitiako herriak egindako harrera, urdinduz egitasmoari eta guguri, ezin hobe izan da, beraz oso eskertuak, eta aurtengoa superatzea zaila izango da, aurtengoa oso ekimen garrantzitsua izan da, Marea Urdina elkartearen laguntzaregatik nagusiki. Eta hemendik aurreko erronkak, autismoa gizarteratzen jarraitzea, jendeak ezagutu dezala, ze batzutan badirudi ezagutzen ikusten ez dela existitzen eta ez da horrela. Eta hori da helburua, autismoa duten pertsonak eta bere familiak ikusgai egitea, gizartean merezituen toki hori egiteko. Eta gizarteak familia eta pertsonak behar dituzten laguntzak eskaintzeko nolabait. Oso baleazio positiue. Ikustezu plaza nola bete dan, avenida itxi deu, eta kezka genekoan, zema jende etorriko zen, eta avenida guzti bete da jendez, erraldoiek, tunturruek, oso politizena da, unki garria, hola buelkatzi herri bat, baiara bat, guretzat kristona oskue da. Nik uste parte importanteko bat dala sensibilizazio, da sensibilizatzeko jendie, ulertu inberdu zein dan egoera, edo zein dan autismoa zer dan, da bere izagoara zein dien, orduan, ez baitugu erakusten eta ez badu kale hartetzen, joera daukeu ikustezina bihurtzeko, orduan, gure helburua da, erakustea, ikustea zein gehan, zema gehan, eta posibizik gehala, eta festa egiteko gai gehala, naiz eta tema tristeak izan batzuetan, holako egunetan ikusten da baita ere, jendea bolkatzen dela, geu ere bolkatzen geha, eta bilotzin dago hausekin ondo hortatzen dela, eta eskertu amendik herri guztiei, baiara guztiei, Azkoiti, Azpeiti, eta kanpotik etorrian jenti, Eta hurrengo txampazen izango da, jarraitu honetan, Marea Urdinan konkretuki, izuetan iztasun funtzionala ezberdinen lan zaitugula, baiaran, hainbat dira elkarteak deitzen digutena inklusioan lan egiteko, eta baitugu aurretik plan batzuk, Azkoitiko duatulei egiteko, domusa tekniken anoagune garrantzitsuena gurea da, orduan, ez da bukauko, zorionez, eta hori eskatzen gendun beti, guk parte hartzea herriko gauzetan, oin parte hartzen du gauz gehienetan, eta kontuan hartzen gaituzte, orduan,
guk lanean segitu behar dugu. Ez dago beste aukera, eskerrak eman eta segiko dela. Olako gauza handiak igual noizuenka egingo ditugu, baina bueno, baiara hontai eskerrak eman da, parte galako eta parte sentiarazten gaituzela.